Goz gatoz, gure lehiakideak inegoteko. Go! Pasa, ura! Ia, Beinat eta Jokin, sartzen dielako lako giro onak. bai, eta etorri zait Programan. gogora Gregorio eta Xantiko Gregorio. Bai. Ko, berak Bai, zutelako, bai. goz beteta. Uso eta larraitz, baseria gure lehiakide ereduetako bat. Bai, beste añoko. Bai. Ba, etako bat, Dauzkagu 1500 eredu edo. Bai, ondo, Broma. uso larraitz oso gustora guzuekaz. Bo. Ze moduz, zeuek? Oso gustoa. Laugarren saioa, behatzireun da berrogeita marre euro. Uso aurreko finala... Jokatu gabe, bai, oier eta ekaitzek egiten dukuk egin genuen. Noski, Baina, noski. bueno, behintzat laguntzu egin data basauzi eta giro honien. Bai. Bueno, zer egingo dugu gaur? Gaur, ja, listo, utzi dileu nahikoa, jolas, eta listo. Oso ondo. Bai. Gauza garbi. Azeratik, Gazte jende utzi barzaio, baino neurrine bai. Bestela hau eman eta hau hartzen Hoixe. Hori badakite eurek, bestak beste zurriola ikastolako irakaslietien. Hori da. Ze mailatan, ari zineten, markatu? Bigarren hezkuntzan. Bale, DBH-en oroar. Eta batxillergoan, hori da. Batxillergoan ere bai. Baita ere. Asko aldatzen da, Bai. Bat, bi, hiru edo lau, edo batxillergoa. Hoixe. Naturzientziak zuk, Bai. usoa eta inglesa, Bai. larraitzek. Zer, ikasle jatorrak dako Oso zuek? jatorrak. Bai, Bai, Oso jatorrak. Larraitza pentsatu egin du, aproba? Ez, nekilera nola esan. Vale. Eta kalean topatzen badituzu Larraitz? Egiten diezu ingelesez, euskaraz? Beraiek itile, bai, da hola, da ordenik, baietz. Nik ere, bai, oso ondo. Bueno, bietan. Uso eta larraitz, ongietorritegi egosatzen dugun, dano bat. Bai. Hau pasoek. Oierretakaitz, zer moduzikote? Oso ondo, esan. Gogorora ze aldera, nonditza doztezuek? Tolosarra, Bikain, zora darri, zondo, hori esan da. Buruzko galdera aurrekoan? Bai, oso Eta kontentu. txin, diruaren hotxean entzuten hasi gara, bueno, Bai. fuerte entzuten hasi gainera, Bai. Zerotik 1000 euro izatera. Bai, esan, ea gaur de sorte haukaun. Bai, sortea izan da, ekaitz? Bueno, denetari pixkat. Zertaz da jakintza? Noski, ba, Laudio eta Elorrio eta horiek jokatzen jakin egin barra dago, noski. Oier, joan nahi omen duzu diasporara. Hoi jarri non bai. Jarri zenuen da, egia da, edo... Bai. Galdetu egin zidaten da zerbait esan behar, eta... Boizin izan ginen dantzataldeakin. Udaberrirekin. Bai, eta, bueno, aurten justu 2025 jaialdia izangoa. Euskaldunen topaketa erraldo Hori izaten hori. litzake, baina, bueno. Ekaitz, zu joango zinateke mediku modura, espedizioan edo? Mediku ez daki, baina juerga botatzean lagunekin oso guztua. Argi, bokazioak ere hemen, medikuntza bai? Boizin Barrandare bai, Bai, noski. Oso ondo, guztertara joango gara. Udaberri dantzataldean, nik? Ni aurkezpenak egiten. Oso ondo? Etora izuekin danakin, Udaberri dantzataldean. Nik atabala... Aurkezpenak egiten. Julen ibilizan. Hori da, nahi joan zen. Dantza ez, baina batera eta bestera ibili. Taitzeare dantzan. Saiatuko gara, aurten espedizioa dago. Momentuz gaur mehiluzen, animo eta zorte hon bikote. Dantza behal du, Bai. Baina Jokin, basatu zide dantzarako prest. Bai, joe. Bai, Baina, nondik? Busturitxik. Eta Jokin? Ni Gerniketik. Zer ikasten bainat? Geologia, 3. mailan. Eta gauzasko egiten? Bai. Erromeritzalde baten zabiltz. Bai, zazpizar erromeritzen. Eta elektrotxarango baten bera. Bai. Eta zer jo? Trompeti, Trompeti, bombardinoa trompeta ondo. Bai, gaur aixezkoak amai. Bai. Ondo. Metala. Dantzataldero maten be bai? Bai, busturiko irrintziala italdien, bai, itxo, dantza. Ontxe apurua gitxi hau, etokote zen gauza guztizo gaitxi, bai, dantzari ze. Zu gazteburu librerik eta? Bueno. Behin? Bai, Bat behin? Egoten die. Bueno, tarteka. Ondo, euskara taldero maten be bai? Bai, Bainat? Lehioak euskera taldien eta mobidu Gernikeko euskera taldien be bai. Baina, bueno, gauzatxuk egiten. Eta igual Jokinek egiten zaitu zu zaindu, ez da, zuzenean. Hori. Jokin futbolien zu? Ni futbolien. Herriko taldien? Lumo ekipoan. Aha, ze postutan edo? Ni defensa, erdixen, central. Egurra? Egurre. Bai, binatek ere. Fama du. Keba. Haugazu, ze horre izaten dira, ez izenak, eta kutxileroa esaten dira, ez dana ez. Zer ikasten zabiltz, Jokin? Ingenieria fizika. Ondo due? Bai, jode. Oso ondo. 3. mailan, bintxet. Ederto? Aurrera eta aurrera. Intentzionekin zatozie, bainat eta Gu Jokin. azte ondo pasetako. Lehen ondo paseu. Ederto? Disfruteta. Intentzio honena, hori. Bai. Ondo.
Ba, ongi etorri, atia zabal-zabali zuentzat. Eskerrik asko. Ja zuzenean itxi horrez. Ongi etorri, ez duzu dirurik irabaztiko. Ondo pasatzera etorri bat zarete. Ondo ere pasako dugu. Ondo alda pasat diru irabazten. Eta bide batez ja, diru pixka bat irabaziko bagenu gaur, zakuan, jokoan. 3.000 eta gaur €1. Oso, Zuek, etorri zarete, ondo pasatzera edo diru irabaztera? Hortxe. Bueno, Iturramatik etorri zarete izatori badakigu. Apa, Iturrama. Iruñeko lagunak. Nola du? Eta hauek ikasbidea egingo dute jakara, ezta? Ez, Barcelonara. Vale. Jakatik pasata? Ze hor, ezagutzen ari naiz, pakete oso ohikoa izaten da DBH lauko ikasbidaia, zuek ere jakingo duzu hortan, baina jakara, gau bat pasa bertan, Barcelonara segituan, Portaventurara, sekulako estresa. Zuek joaten zarete? Begirale lanetan eta? Ados. Izan gea, baina oainez. Orainez. Ni joango nahi zuekin, begirale modura. Ados? Vale. Epa, batean. Bainat eta jokin, begirale gu noski, ez zuek aukeratu. Zertan hasi nahi duzuen, potokumeak, triboaren berbak, ikusi makusi. Potokumeak hartuko gu. Bertxotan zuek, ados, uso eta larra itentzat. Ikusi makusi. Ikusi makusi, eta triboaren berbekin. Oierretakaiz. Oierretakaiz. Zoragarri, ba... Niniak, erne, ze elementu polita datozen. Hauetxek, jolaserako. Sehaska, panpina, pixoiala, txupetea, lerdezapia, biberoia, aurkotxea eta aur oinetakoak. Jaba, usoa demora, txupetea. Bat. Panpina, larraitz. 6. Aur oinetakoak. 3. Aurkotxea. 7. Ondo. Lerdezapia. 5. Sehaska. 2. Pixoiala. 3. Bai. Biberoia. 7. Txupetea. 1. Panpina. 3. Aur oinetakoak. 8. Aurkotxea. 7. Lerdezapia. 4. Sehaska. 1. Pixoiala. 4. Biberoia. 5. Txupetea. 4. Panpina. 2. Aur oinetakoak. 8. Baina, zatik esan duzi? Osea, Ba, itzun dezu dago panpina. Birekin geratuko gara, upazubeko 2 puntu. Triboren berbak. Oierretekaitz, 0 oier, danak asmatuko zuz. Espero. Presio azkarriaz. Mutrikuko soa taldearen Suari So lehen diskotik ataratako hitzekin egingo dugu jolas, badator gure taula, eta denpora oier. Jipoitu, Egurtu, traketxa, baldarra, baliorik gabea, utxala, bertutea, bebarrua, jipoitu, Egurtu, traketxa, baldarra, baliorik gabea, utxala, bertutea, onbidea, bolbora, txarrantxa, jipoitu, egurtu, traketxa, baldarra, baliorik gabea, utxala, bertutea, onbidea, bolbora, zutautxa, zitala, doiorra, ataria, bebarrua, esietako alambrea, Txarrantxa. Aupa zuek! Ondo. Geixago sufrituta. Importa, bai. Baina horrela puntuak ere gustora jasotzen dira. Ondo. Egun hain zuzen, oso ondo bikote. Bikain, Beñat eta Joakin, geologia eta ingenieritza fisikoa beraz. Ikasketa aukeraketekin eta, konforme? Bai, oso. Txirritatxo ez. Beste, ze pasada? Txirritatxok ez omen zuen asmatu ikasketekin, eta horri buruz, prestatu digun bertxo. Ia? Eba, hortxe, itaketa oinak, eta zen, ikasketak hautetxi Nituen. izateko, hautatu. Ostia, ez fain. baina hasia nabil Pentsatzen. gaizki nuela, Hautatu. no? Magisteritza ikasi Banu. 3 urtetan, Bukatu.
Ta behin lanean hasi, Ondoren. opor luzez... Kosatu. Ono? Bueno. Baina herriak ez du barkatzen. Zirku erromatarrak ez du barkatzen. Eta akatsa! Ikusi egingo dugu akats bakarra. Ondo. Ondo, abokatu, behar dugu, Bai. Ondo, baina jokin, 70 puntu. Zara, harri. Usa larraitz. Sehaskak eta niniak eta alde batera utzi. Eta emintzioak. Hortan, espezialista zaret eta. Hartu lekua, mesedez, oier eta ekaiz, bestaldean. Tandema behar dugu. Bai, ona osatze dute Bai, hauek, bai, hone bai. Ja ba, demora. Bota, Hartza, piztinara. Animalia, Bai. animalia bat. Azteria zezena, Katua, satorra. pumba, nola, Ez. txerria, basurdea. Bai, Bai. basurdea. Jan, platera, Pistina. maia, Kuboa. aulkiak, maia jarri, Maia garri. Ondo. gorra, entzun, Tinganilloa. musika, Kasko entzun eta platoan entzunte teknikaria, Bai? eta Argiztapen argitzako teknikaria. teknikaria. Bai, Oso ondo. soinu eta argi teknikaria. Oso garrantzitsu beti ez. Zean argi Soinu zen. darri teknikarizek. Noski, ba. Ondo, ondo. Bai, gu bezain beste, ez akaso, baina garrantzitsuak, Argiza azken aldi zen. bai, garesti dago Bai, gainera, bai, bai, ondo. Danak, hau pasuek, 60 puntu. Garrantzitsuanak eu. Gu, bueno, bai. Bai. Ondo. Denak ere oso, eta lehiak ideak zezanik ez, noski, oierrekaitz. Bai. Initzioak egiteko prest? bagoaz. Beharko. Ja ba, Beñat eta Jokin, bestaldean, eta bigote bota, Beldurri gabe, proposamenak, Bai. asmatu arte bintzat. Demora. Borobile. Errojue. Errojue. Horratza. Talarra. Horratza, Bai. oso ondo. Jokin. Etxie, lotan, etxien. Zer da hori? Fontanerue. Ez. Hortue. Zeta xabi. Biergine. Ez. Oie. Bueno, baina... Oie. Sofa. Txikixe. Txikitxu, Aulkixe. Zer da hori? Kaseta bat. Pero, Zer da? Txabolie. Ez? Etxetxola. Etxola. Ez? Eta hierra. Arotza. Ez? zer da? Hirugarrena? Lotan. Lotan. Bai. Pijamie. Pijami, Bai? Pijama jai festa edo Bai. pijama Bai, pari edo. bai, oso ondo. Bize, pijama jaisen. Bai. Eta? Txabolie. Ez. Txabolia, zeuser. Ez da txabola. Zer da? Eta hierra edo... Kampine. Kampina! Azulekuen. Kampin den da, etxai sartu. Bai, kanpin den da, muntatu. Orain ez baita muntatzen ja. Zuek egingo duzu 3 segundutako hau, bota. Ez dena da desmuntatzen, ero. Jarri horrela oso erraz egiten da, baina gero biltzen hasi dagoen komeriak, Logatzeko. Bai. Joaten zarete kanpinen eta? Bai. Bai, gaitz, holan kanpin bat, zer guztako La Baina Alegre da hor. San Pere Pescador Rosasen bai hartan, eta Ta izena oso du? toki ona. Baien Alegre, erdera. Begira. claro. Zondo? Hor, Itxura girona. txarrik ez dago. Bai, bai. Girona. Ba, bi, Izen berroina horretan? puntu, hau pasuek. Urtezko kanpina zin bali. Oporraldia, bai, gero, esan nahi dut, Bai. bungaloa eta hobeto aukeran, Bai. Kanpinera joa, baina koltsoi hona aldela. Beñat Jokin, bizkarra ondo? Elegante. Astindu ba, imintzio gamesez, Usoa eta Larraiz bezaldean. 3. erronda. Zuek lagundu noski, iritsi berriei. Ja ba, demora. Igo gailoa. Bai, Bai. oso ondo, Beñat. Igeri, arrantzain, bilarra, Bilarra. Bilarren. Itxasuan. Itxasuan. Itxasuan Pistina. txalupa baten flotan. Arraunean. Zer da? Txalupa baten, motorren, haundillok, kruzeruan. Kapitaina eta marinela. Kapitaina Bai. ondo, ondo. Bai, bai, itxasontzia, ondo. Ondo. Bai. Bikan, Zora, harri. Yo no soy marinero, soy Capitán, capitán, soy soy capitán. Rola soy segitu amanatu dituzte capitán. gainera, Ni Ondo, kapitain, Ondo, Berri Ba, 60 ze ondo hau. Zora, harri. Eroglifiko batzuk ateioka, Usoa Larraiz. Zer okazia erantzuten. Eta zuen lehenengo eroglifiko hause, tempora.
maite dugu. Cupido. Bai. Oso, ondo. Ku letra, ki, keinua, do, nota, Cupido. Ondo. Ziztu izian? Cupido ezagutza zuie, uso alarraitz? Bai, aspaldi pasatzen. Bai? Baina, Lana izan dugukin da ondo ina. Hoi da. ados. Ondo aukeratu zuen. Hoi da. Geziak nora bota eta... Ondo ibili izan. Oso ondo. Ados. Erto. Bigarrena, Aspaldi hori argitzu, Bai, ondo ibili izan. Bigarrena, denbora. Iluna izan hoi da. Gaua. Oso ondo. Gari ikusten dugu. Di, bigarren silaba ez dugu behar, eta urrearen zeinu kimikoa, aurum, hau, izpiluan alderantziz irakurtzen dugu, ua, gaua. Oso ondo. Garik ere gezi batzuk botako zituen, Niri ez. Bueno, baina... Niri Gero ez. bueltan jaso ez, akaso, Zupakizu baina... nire maitasun platoniko ez dala gari nebre biziranan. Gari, entzun ba? Un puntu, bitartean. Hortxe mezua. Ja, bai, Hortxe mezua. bai, trenak momentuen hartu Zertzau da ilazki, esperantzara kondenatu da. Bai, gari gaz maite mindute, hona, Bai, normala, Dinot. eski. Ze Bueno, presentzia tipoak hala, estena tokian, eta... platoniko eta ze kanta eta ze letra. Ona. Oie rekaitz, ulertzen diazue. Noski Ekaitzek bai, baietz, noski noski baietz. Eta orain Jon Maiatzetik. Letra batzu nirea dira, Ilazki. Nire hor nintzen, ez da? Ziniozte. Oie rekaitz, lehenengo eroglifikoa, denpara. Sartu pastel hori, Labean. La bera. bai, oso ondo. La nota eta berantzoa, la notori bera doa, la bera. Gozo gintzan, zer moz bikote? Janasko ingutxi. Bueno. Beti jartzen zuen solen giltzan. Notak. Bai. Orain bombardino jole, mesedez, paren giltza. Bai, Eskizito da Algarri pixka. bat. Bai. Igual jarriko dizugu dorena, orain. Hor galditze zaizu. Segi, bestea. Ondo, reklamazioa Ez fin, ondo, Bai. Oiertekait, zigarren eroglifikoa, denpara. Pikantea nahiago dut. Zotxoria. Txoriak son... Ba, Txorizoa. oso ondo, Boa, oso ondo. Ikusi dute usaimen ona, txorizo bat da. Txorizoa. Eta egia, pikantea aukeran. Ona, Txorizo pikanti ona. esaterako Tolosan, eta Tolosarra baitzarete, Babesen, Babes tabernan, Martinek eta Montseka Chorizo dutena. pikantie. Boa, Eta gambak. baita ere. Pikanteak hauek ere. Dena baita markagailu ere, un puntu. Oso ondo. Oso ona, Gambaten pikantiko ona. Txorizo. Baina eta jokin txorizo pikanti edo pikante barik. Pixek. Pikantie. Bai, Ondo. Nahi zure Bai, bai. puntuek. Hombre, bai. Bai, puntua doa emitartea nahi No, duzena. Bai. Lehenengo eroglifikoa denpara. Mugikorra ondo. Hau... Bai. Clariona, hori, no? Labur labur. Hau... Zelana, Clariona, labur auto. Hau... Mugikorra ondo. Amaitzu? Hau tu. Bai. Hau... Klariona ez, laburra. Aukeratu. Bai, oso ondo. Klera, hostia, klera. Hori da. Urrearen zainu kimikoa, hau, klera bat. Da, klera, eleken dute kera, eta tu, aukeratu, oso ondo. Gehiagi urduritu gabe gainera, jokin. Bai. Hau templeo. Bai, Hau ez da? templeo. Nabari da, defentsa lanetan eta oitua dagoela, ez da? Ondo. Demora bizka, bai, asmako dugu. Bigarren eroglifikoa denpara. Adar luze hoiek, Mostu. ederto. Mo ikusten dugu, bero dago eta ozten gabiltz. Moztu, ederto, moztu, haupa. Zondo, nola defentsa erasoan ere bai, Ondo. Segituan asmatuta, bitik bi, eun puntu, oso ondo. Jarraian, Jon Andreok, goza ezagun, ni luzeko eskuaren. Deia garra, da. Epa, Hortxe, hortxe. Aurrera! Ona, Izan da, adar urduri bat. Oso ondo, DBH hau. Oso alarraiz. Horixe ba. Elebiziko eskua, eta gozten komoi mila. Operatua dagoela, bada maaztaza dirudi. Jode, Bueno, ze krudel. bueno. Zenbat aldiz ezkondu zen Liz Taylor. 3, 4, 6, 8. Zortzi. Neupezakin jota hau.
Bai. Zu biografia zalea eta ez Ni da? abendik honen biografia irakurritxe. 8, Jode, Cupido, Zema lan, Baina behin bitan. Richard Richard Bartonekin bi. Bai. Bokala? A. Entzun hau? Loriaz, gelditu niz begira, genezapeta gizon, unek eginako begira zugana, egin dute bidea, Mumbaiko espaloiko zapeta egilea. Mundiala. Zapeta egilea. Nola du izena entzun dugun nabesariak? Thierry Bizkari, Xan Errota bere, Jean-Michel Berau, edo Pierre Changlas. Thierry Bizkari. Erto. Manez eta kobreak eta bagarria ona, Bai. Bo, Bokala? E. aurrera. Hauetako zein film ez zuen zuzendu David Lynch, handiak. Blue Velvet, Mulholland Drive, Dune, Reservoir Dogs. Reservoir Dogs. Tarantino, ez da? Tan. Bokala? Bokala? I. Bai. Operatuta dagoela, bada maz pasa dirudi. Zer, probatu egin nahi duzu? Ez, aurrera, ba. Hauetako ze talderen bertsioa sortu digu Adi Mentxuk. Itoitz. Hau dokumentalean ez agertzen, Beste dokumental baterako jarri hau, Juan Carlosi, eta ea erreakzioa zein den. Bokala? O. Laugarren erronda, alegintzeko aukera berriz. Operatuta dagoela, bada maz pasa dirudi. Edo azken errondara? Potema? Azken aurkari. Mota. Esaten dut? Bai. Bota. Ebakuntza estetikoek denbora dute aurkari. Hori ez da operatzen, Bai, hori xe. Denbora ezin da ebaki, komodina! Oie, Rekaitz, bigarren eskua zeuena, eutxi, komodina eskuratu. Hau usaina, begiratuan Kaspian. Afrikako ze herrialde du azaleran diena. Algeria, Egipto, Kenia, Botswana. Algeria. Bikain? Bokala? Akin esiko ga. Entzun? Babeslari mitiko bat norri izan da? Willie Bill, Neil Young, Jimi Hendrix, Elliot Murphy. Jimi Hendrix, botako dugu? Errotea. Elliot Murphy. Willy DeVille. Neil Young. Neil Young. Bokalik ez? Aurrera. Hauetako ze disiplinatan zen ezaguna Gabriel Aresti. Poesia, zinema, pintura, eskultura. Poesia. Ondo. Herri. Eta bokala? Botako dugu? Aurrera? Oie Rekaitz? Zestali diegu Zuzan Begaren kantuari. Base izen estali diegu Zuzan Begaren kantuari. Damian, Luka, Jacob, Adrian. Jacob, botako dugu? Errebotea. Adrian. Epa, errebotea. Bokala? O. Saiakera? Bat sorte honekoa da, kaka zapalduz gero. Ona dira,
komodina lortuta. Baina eta Jokin, eutxi zuenari, Bai. Beste gezute barkatzenetan, hau hirugarrena. Zuretzat birziklatzea zer da? Beste egin beharreko zerbait ez da? Hauetako zein ez da oliba mota bat? Arbekina, berdea, morea edo fresala? Arbekina. Eta una hori? Resala. Bokala? I. Beñat eta Jokin. Ze hitz estali dugu Betagarri taldearen euritanta bakoitzean kantuan. Udako gauetan Zarrak itzaltzen direnean Argiak somatzen hasten denean Lotaratzea. Udako gauetan Lotaratzean Zarrak itzaltzen direnean. Polita besti hau, Bokala? E. Eta zu... Aurrera? Hauetako zein aktorerekin nahastu digu Mikel Nieve, Adimen Txuk, Zuen Parantza, Joldi Beristain, Adriana Sánchez edo Ainhoa Larrañaga. Zer raro geratzen. Bai. Zuen Parantza. Galere asmatu. Bokala? Aurrera ez da? Bai. Batzun? Temazo. Nola du izena? Entzun duguna bezariak? Boy George, Bryan Adams, Chris de Burgh edo Chris Isaac. Chris de Burgh. Chris de Burgh, non zan? Lady in Red. Lady in Bai. Red is dancing. Chris Isaac. Isaac, bai. Ia, Isaac. Osondo. Ondo. Wicked Game, ederra. Bokala? Eta aukera askatzeko, ez dakit gehitxo zote den, irutik iru. Bai, edo aurrera estela, Aurrera ba. Beñat eta Jokin. Ze filmetako pertsonaia da Carl Fredriksen. Up. Up. Maitagarria. Bokala? Esen faltea O edo U. Bai, no? Bai, sabor guztia nahastean ezin pentsatu geroan. Birziklatzea eta bar. Ondo! Ondo! Komodina! Adi markagailuak zein da zuzenaren aurretik, 210 eta 2 komodin berrazio pasaian, Tolosa 360, eta komodina Bustoria Garniko lehen. Uso eta larrait. Zein da zuzena? Lehenengo erronda. Ez dira Gipuzkoan jaioak. Xabi Paia, Xabi Bandini, Xabi Lasalle, Xabi Prieto, Xavier Montoya, Xabi Solano, Xavier Euskitze, Xavier Elorriaga, Xavier Amuriza, Xavier Madariaga, Xavier Quintana. Ez dira Gipuzkoan. Ez dira Gipuzkoarrak. Paia, Xabi Paia. Getxozarra. Amuriza? Bai. Zornotzan. Beñat, Jokin? Xabi Bandini. Iruñean. Xabi Lasalle. Baionarra. Xavier Montoya. Gasteizarra. Beñat, Jokin? Quintana. Xavier Quintana. Idazle, Euskaltzain Bilbotarra. Elorriaga. Aktorea, Venezuelan jaioa. Azken zuzena? Madariaga. Urran diran sartu gara. Oso ondo! Eta asmatu, Bilbon jaioa eman 50 puntu garrantzitsu. Oier, ekaitz, bigarren erronda, odolari buruzko baieztapenak dira.
Gazak garraiatzen ditu, gorputz osoan dabil, hematologiaren aztergaia da, 8 odol talde nagusi daude, gizakiona gorria da, lehen ondoleo zuen izena, bihotzean sortzen da, plaketek CO2 garraiatzen dute, 4,5-6 litro odol artean dugu, termorregulazioan laguntzen du, gure pisuaren 8% da. Gorputz osoan dabil. Ondo bidean, bai. Hala behar du. Hori 4-6 litro odol inguru. Altuera eta adinaren arabera alda daiteke pixka bat, baina inguru hortan. Termorregulazioan laguntzen du. Bai, beroa garraiatzen beste. Gizakiona gorria da. Beñat, Jokin? 8 odol talde nagusi. 8 dira, bai. Uso alarraitz? Gasa garraiatzen ditu. Oxigeno eta karbono dioksidoa. Oier gaitz? Bihotzean sortu. Bihotzean sortzen da. Bihotzak pompatu egiten du, baina ezur muinean sortzen da. Beñat, Jokin? Plaketan abakiu. Hematologiaren aztergaia. Hala da. Uso alarraitz? Gure pisuaren 8% da. Komodinak erabili gabe. Eta... No. Euna berreita marpuntu! Usoak alarraitzen zait. Baina, Jokin, zeuek erantzuten hasi, 3. errondan, duela 10 urte baino gehiago pasa ziren. Olinpiar jokoak Txinan, estratosferatik paratxutean bota, Brexita gauztatu, euroa sartu Eslovakian, berritxarrak desegin, pasabanek manazuligo, TikTok merkaturatu, Prestige ondoratu, Loreak filma estrenatu, Sofia Otero aktorea jaio, Argo filmak Oscar saria jaso. Prestige ondoratu. Prestige. Bai, horixe, 2002an gertatu baitzen. Olimpiar jokoak Txinan. 2008an, Beijing. Loreaz filma, estrenatu. 2014an, estrenatu zen. Beñat eta Jokin. Esan, bigorari. Brexita gauzatu. 5 urte. 2008ko urtarrilean. Uso alarraitz. Pasabanek manasluigo. 2008an lortu zuen. Oier gaitz. Argo filmak Oscar saria hasi. 2013an hain zuzen. Uso alarraitz. TikTok merkaturatu. 9 urte ditu. Estratosfera. 2016an. Estratosferatik. Zailkatuz ezabete, jolas egin edo planto? Planto, tola behen aurretikan jartzea. Baina jarraitze dugu. Planto. Begira. Puntu dira. Baina, Planto. 150. Ez dugu behar, planto. Zuena dira! Ba, Hirurogei puntuak! Berritxarrak desegin, 2019an desegin zen, hori zebale guztianpo. eta marka joa 560. Donostia Pasaian, Tolosa 570, Busturia Berrizan. Beñat eta Jokin, bizilagunak ere gaurkoan ez dira bromatarako egon da. Lanak oso fina egin da, eta benetan diogu, baina aurrera egiterik ez. Bai. Saio bakarra, zer moduzkoa izan da, Beñat? Ondo. Gusto hori zarete? Bai. Jokinak zer dio? Bai, ondo, igual. Bai, ez da. Defentsa lanetan ondo, eraso pixka bat falta izan zaigu edo. Aurrerantzean, plazetan ikusiko dugu elkar, Beñat? Seguru baiet. Bueno, Seguru. dituzun 1000 ekimenetako batean alegia, edo futbol zelairen batean bestela, Jokin. Bikote, eskerrik asko etortzeagatik, Finalerditan, aurrera, Uxoak eta Larraitzek batetik, Oierrek eta Ekaitzek bestetik, Hala da. edo Oier eta Makiabelo, esan behar nuke. Estrategia eta... Piskate, hori de kontuan hartu, behar da? Bai, ez da? Nik kakain doanean. Bai? Eta Ekaitzek esan dio, lasai. Zenbaki ekitez zuen mintzat. Badakit odola ez dela bihotzean sortzen, baina... Bai. Hori komeni zaigu. Irakaslei esan imartzaile, hau ondo ikasi nuen, Aldi berean ari zara, hipotekatzen zure medikuntza karrera, dio. Bueno. Bazpare txarra zateko nahi izan dituzateko. Ah, bai, ez da? Hombre, karo. Esan zuk. Dena dela. Ondo. Puntu gehiago horrekin zerkatu dira eurak, argi utzi dutenez, planto eginda. Aurrezorreko polita ikusiko dugu seguru sokatiran, neskak erantzuten lehenak. Hartu lekua eta guazen bada, sokatirara.
Denbora. Afrikako zein herrialdetako hiriburua da Antananarivo? Madagaskar. Zuzen. Zein da The Rolling Stones taldeko abeslari nagusia? Paso. Mick Jagger. Zein kiroletan aritzeagatik da ezaguna Irene Paredes? Wine Dakar. Ez, futbolean. Futbolean. Hori kaminos da. Bai. Ingurumeneko zein eremutan aurkituko duzu kumuloninbo bat. Paso. Ibaian. Zeruan aurkituko duzu. Zenbat bihotz dauzka txipiroiak? 8. 3 ditu. Zein izen du Wall-E filmeko robot protagonistak? Wall-E. Bai. Zein herrialdetako zuhaitz nazionala da Ahuehuetea? Libano. Mexiko. Zein kontinentetan daude Pitigliano, Balmiera eta Lindau hiriak? Ameriketan. Europan daude. Zein hamarkadatan jaio zen Mariasun Landa idazlea? 50. 40koan zer du kokotxean pentsalaria eskulturak? Eskua. Bai. Nafarroako zein herritan jaio zen Gorka Urbizu? Lekunberri. Lekunberrin. Gorria eta zuriaz gain, zein bi kolore daude Palestinako banderan? Beltza eta berdea. Oso ondo. Zein siglek adierazten dute Ipar Atlantikoko itunaren erakundea? NATO. Oso ondo. Ze animalia mota dira lanproiak eta errebolloak? Krustazeoak. Arrainak dira. Zenbat bokal daude etxola txabola hitzetan? Zenbat bokal? 4. 6 daude. Jarraitu abestia oso ondo egiten duzulako. Mugitu, eskoak, mugitu besoak, Bai. olatuak bezala. Zenbat kuadrilla geografiko daude Araban? 3. 7 daude. Ze hilabetetan jaio dira horoskopoan akuario direnak? Otsaila eta Martxoa. urtarrila. Zein da ostegunaren bezerako egunaren hereneguna? Astelena. Bai, horixe. Ze udalerri dago Urruña, Azkaina eta Donibanen Loizuneren artean? Hendaia. Ziburu, zein herritan egin zen Durangoko azoka 2003an? Durangon. Bai. Karibeko zein herrialdetan sortu zen merengue musika estiloa? Kuba. Dominikar Errepublikan Lapurtiko zein udalerritan egiten da Fipadok jaialdia? Paso. Biarritzen, zenbat da 17 zati 17? Bat. Oso ondo. Ze lanbidegatik da ezaguna Fariba Sheikan? Musikaria. Aktorea da. Zein animalia mota dira galeperra, belatza eta pinguinoa? Hegaztiak. Hegaztiak. Zein da Zeba musika taldearen lehen EParen izena? Zeba. Oso ondo. Zeren intentsitatean neurtzen du Saffir-Simpson eskalak? Arin? Soinua. Tifoiarena, zenbat izar dauzka Txinako panderak? Gai! Oso askatun da. Oso sokatik gana ikusi dugu. Ja, denpora bari geratu gara. Uso Larraitz, zein aurrera egin? Gaur Zein bez? aurrera egin. Polita izan da ze? Mugitu, besoak, hola, eta ia denbora garrapatu. Baina erantzuna zuzena zen, noski. Uso Larraitz, esan moduz? Oso ondo. Oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Eskerrik asko. Urrengo biluzera arte. Finalean ditugu berriz ere, Oier, eta Ekaitz Makiabelo, ondo, Ondo, oso ondo. Sokatira ikusi dugu gainera, Zuek pozik? Oso. Sufritu dugu gaur. Bueno, Pixka gehiago, baina... Biluzera, ondo pasatzera eta euskal gintara. Bai. Sufritzu baita pixka. Baina, hortatik ere behar da. Oso ondo. Sufrimenduak besteak beste, fruituak ematen baititu. Gaur, fruitutan banatzeko, 3.000 eta 400 euro, Miluzeko zakuan. Ondo. Zuokin batera, publikoak ere sufrituko zuen apur bat. Baina ere, amaira Aupa, hemen, zuek, haupa iturronako laguna, gozatko, Ikan! Zerto, etxekuei, izartu bat ema sofan, Miluza ikusten. Lo? Izartu. Ez da posible. Gurekin bat egiten. Miluza ikusten lo? Bai. Bueno, errespetu bat, Miluza ikusten lo. Lokuruska goxoa izango da, ere. gozo. Gero begiak zabaduta. Ilazketan txon, eta... Da ugaz amesetan, bai. Bueno, poliki, Siesta honak izaten di horrek, Ametsak poliki, Dinot, amesetan zauzen intelebiztagaz. Mediku gaiari galdetuko diegu Ekaitz, loaldi osasuntxu bat zemat orduko behar izango da? Pertsonan arabera. Ume txikitan gehiago izango da, eta aldutan gerozta behar gutxigo dauka. Bataz beste gizakizok? 7-8 batekin berez, ondo. Oso ondo. Gizakiok 8 orduko loa dugu, egunero, 7-9 ordu inguruen. Gainontzeko ugaztunek?
Ikusi beharko. Badako zoi txakurro bat katotxuren bat edo? Ez, nahi bai, baina amak ez duzten. Eta? Bai. Eskatu nahi duzu orain, amari? Bai, ama, hau da momentua. Zer nahi duzu? Ni txakur bat, alba da. Txakur bat? Ze modelotakoa? Draco de Weimar izena duela, alemana, oso politia. Audi bat. Audi bat. Eta izena jarriko zenioke? Bizkor. Ba, listo. Ah, ondo, bai. Basara, loti? Bai. Utzizkero? Bai. Ez dira, uste baina. Ba, ni izan nahi nire bizitza nan, Bai, ez da. Gauza erra da, Horan ja andratzuek sartuten gara nien beste Bai, arazo batzutak uste ja. ezin lorik Bueno. egin, bai. Itxura txarrik ezagutu. 8 ordu gizakiok. Bataz bestatarrako dugu, beste ugaztun batzutatoz. Zorte hon, Oier eta Kaitz. 8 ordu baino gehiago egiten dutelo egunero. Denpora. Zuk ez? Ahuntzak, bai edo ez? Ez. Txakurra? Ez. Saguzarra? Bai. Zaldia? Ez. Ez. Gratutuko du. Koala? Bai. Elefantea? Ez esango duzuko. Esan? Lehoia? Bai. Zezena? Ez. Hipopotamoa? Bai. Katua? Bai. Jirafa? Ez. Egiaztatu egingo dugu. Akats bakarra dago, adizue. A ver. Bueno, nik Zein? kenduko nuke... Igual, zaldia Zaldia. jartza du. Ikuste da, a ver. Probatu? Horita? Hemen ikutu. Hola, hemen bezatu, a ver. Bi. Bi akats? Zaldiak ez, kendu zaldia. 8 ordu baino gehiago egiten dutelo egunero. Jirafa igual jartza du. Robatxarren. Ez, tare. Bi akats. A ber, A ver, igual, zateko, hauntza, saguzarra kendu. nik duda jarriko nuke. O hauntza, Elefante igual, Zait. Ez que lo ez ditut ikusten norko. Hauntza jartza du? Ez que zelo ez ditut inbak. Hauntza jartza du? Nazun bezala. Ni zure esku. Elefantea ez. Vale. A ver. Ze? Hauntza. Hauntza? Venga, va, medio zu. Seguro? Egia esan, eske esango nizuke txakurra zet. Zen ez jakin. No, txakurra igual, Ez, txakurra ez da radian igual akaso, baina gazte. Jabean arabera. Bai. Bueno, hola utxiko dut, ea. Gehitu nahi baduzu zerbait, amari egin dago eskaera horri eta. Bai, bueno, ama mesez, favorez. Ai. Nik ez dut nahi txakurrik. Bueno, ea zorteko, ea. Oier Kaitz, denpora urrezko galdera. Ea. Anari eta Petxi diskoko azalean agertzen dira bi. Denpora. A ber, zango ya igual zaldia eta jirafa. Zaldia. Normalak ez izango. Nik zaldia eta hauntza bat nuke. Hauntza? Bai. Gaur hauntza. Jartzatik aneka. Zemuz? Bueno, zait. Ariketa ondo, hor azken momentuan aldatzen ibili gara, aukera ezberdinak. Dudak badaude. Ez dut ez esango. Hor, elefantea, hauntza... Eske, animali asko. Biologo dutzi bat bizki horiek. Jirafa ezezko ere muan. Gutxi eta kuluxkaka. 2-4 ordu gehienez. Ia Eta alako lepoa, garraiatu Ia da gero gainera. jirafatuten, azken aldiren. Izango da? Ia ba. Zaldia. Hain handia, Eta ezezko ere muan. Nahikoa dute 3 orduko loa. Nahi bai. Benetan, eta funtzionatu ondo. Bai ba. Elefantea, ezezko ere muan. Hauk ere bizpairu ordu, eguneko. Ni autoritan bezala esi. Bueno, egunero? Denera. Nahi bai. Katua. Lotia da. Bai? Alotan ere hariko dira gauza txarra petxatzen. Ez. Katuak horrela, jabea harrapatuko du noiz baita egingo dira ramazka eta... Katu etorri, da lo, beti. 15 ordu, egunean. 15 ordu. Koala. Lotia. Fama badauka behintzet. Bai ezko ere muan. Hauek 2 ordu, esna. Egunien 2 ordu esna? 2 ordu esna. Eta berriz ere, bega, buelta, lotara. Ikusita mundua nola dagoen, ez dut koalak, ez da? Bakarrik edo... Hauria koalaren arabera, bezarkatuta, noski. Lehoia bai ezko ere muan.
Zuba, oso loti hau ere, 20 ordu inguru eman ditzakelo. Lehoia? Zendo, zederrak, Leo hielo. Bai, lo hobe, egia zan. Zezena martxan ikusi dugu ezezko eremuan. Horiek ere tarte txikietan egiten dutelo, eta denera 4 ordu inguru, egunero. Bai ezko eremuan hipopotamoa. Egunero, 10 ordutik gora. Eta bai ezko eremuan saguzarra. Gautiarrak hauek, kasik 20 ordu pasatzen dituzte lotan. Oierretakaitz, baldaketa hau izan da. Hauntza eta txakurra ezezko eremuan izan ditugu, da bat ekarri dugu, bai ezko eremura. Txakurrak hartze bazu, 8 ordu ez dutzi. Aldi berean eskatu duzu, txagurra. Bai, igual horretik beharko nuke, jakiteko galdera hau, baina. Bonen arabera edo 1.000 euro, edo 150. Hauntza bai ezko eremuan zuzena da? Alderantziz behar genuen, hauntzak, ardiak, 45 ordu egite ditulo. Txakurrak berik? Txakurren lotize da? 10 ordu inguru. Ondo bizi, ja? Beraz, hori izan daiteke argudio bat ama komentzitzeko. Ama lo egongo data. Bai, 150 euro, Oierretekaitz oso ondo, eta urrezko galderaren zain oraindik. Aurreko finalean asmatu zen duten. Badakizu zer den finaletik 1.000 eurorekin joatea. bai, errepikatzea... Beste horrebeste? Anari Tapetxi diskoko azalean agertzen dira 2 animalia. Zerrenda honetako 2 animalia. Oierretekaitz, hauntza eta zaldia aukeratu ditugu. 1.000 euro jokoan, bai? Ez talde. Biago da esmaitu. Ira, aurpegiak! Oierrekaitz! Bitik, bi urrezko galdera espatuta! 2.000 euro denera! Sekulako, atzerionak, joan izan. Segi lotara orain, eskerrik asko Rematierre!